Zenbait herriren izena esan da, automatikoki langintza, jarduera edo objektu bat datorkigu gogora. Markinaren kasua da. Markinako unibertsitatea aipatu eta zuzenean zesta punta eta frontoi giroa datorkigu gogora. Tomas, Goyo gana. Hi. Goyo, how are you? Serbia, fine, and you? Fine, fine. What's up? What's up? What's Yeah. up? Same old stuff? Great fronton here in Marquina, eh? The best in the world. The best in the world. The best This in one. the world, yes. But it's empty, nobody here. Well, that's the problem. That's the problem, That's eh? the problem, yes. sir. Bueno. Zelan, Tomás. Pues nada, ondo. Inglesez, ondo ikasita. No, politxo, bai. A ber, 16 urta zehaztxe, Miamire juntez, inglesez ikistibe. 16 urteken juntzinan Miamira. Bai. Eta 16 urteken profesionaletan joatzen hasi zinen. Bai. Miamia aliatu, eta frontoiko girua nolakoa esan. Nitzako zan zerue. Ze orduan umin itzen eta pelotari zarrapen tratau eitzen inuen, bueno, como el niño de casa. Han Markinarri igualtzan? Asko, Forbea, Azpiri, pilo bat. Bai, danak, Markinarrak eixe 50%. Bai, Bai. Frontorien zenbat lagun biltze zian, zenbat ikusle biltze zian. Miami, orduan, 3.000-tik 5.000 persona egunero, sobre todo fin de esto, bai. Are izan, pagar el parking, eta gero Coca-Colak eta diru jokatzen zana, eta zuan, gero gizonak eta Andraskoek ondo jantzitxe. Andraskoek bai frontoian? Asko, gizona peste, bai. Miami nontzinean, gero 2 urte nontzinean. Gero Huespan bitzen. Bai. Huespan bitxa junitzen eta jokatu nituzen 4 urte. De 19 a 23. Gero barrido, orduntxe eskondu nintzen, con 23 años. Eskondu Markinar batekin? Markinar baten egin. Han ezaututa edo hemen edo? Hemen, umetatik. Zer biltze zinaten? Joan etorrian? Bai. Nola itezen duen? Kartaz, orduan ez zuen besteik. Orduan ez zuen telefono bine karu. Telefono paetako pentsau ez. Eta ordu... A base de kartaz... Karta amodiozko gutunak, ez da? Akabo, bai. Orain, zoritxarrez tamalez guztia frontoiak punta partidutan, sexta puntutan, ia hutxe. Orduan zu nolako atzezu hemen, ez Ameriketan, hemen. Zu unea atorri zinanen frontoiak nola zeuden? Asko jokatzaltzan, asko betetzealtzan. Beteta. Frontoi, horraz, ikusko fotografia. Eskuz baino gehiago, orduan? Dudaipez. Bueno. Orduan, gu jokatzen gendun, Durengon, martes, jueves, sábado, y domingo aquí, domeketan hemen, eta aztelen Gerniken. Eibarren bakarrik jokatzen da, eskuz, Eibarren da, zelna beste... Bergara. Ez zeben inion jokatzen. Oin bat telebizioiek eta zuen lagunek eta horrek mejora inda. Diru asko jokatzaltzen orduan? Diru jokatu, guk izan genuen arduretan. Ez, ikusle jendia, Bai. Orduan diru eguen, bakizu. Apaga extra de, no se va a pasar por el banco. Andraskuk ez eguen jakitzen horraz extra zemazan. Arreke, eta gizonak potzikun diru, jokatzeko. Oin ez da, bankoti pastan dabe eta joro bazte. Hemen abesti bat kantatzen nuen, Markinean? Herriko bandako zea bestezun? Bai. Vamos al frontón? Bai. Mundu guztiak kantatzen zuen, ez da? Ayuntamentotik, etorte zan bandien, vamos al frontón. Zum, parapatzun. Vamos al frontón. Hori. Pero arek etorte zin, eta gero Markinen jote ben barruen. Vamos al frontón, vamos sin tardar, que los pelotaris en la cancha están. Ya van a empezar con el cara y cruz, por ver si es el saque del rojo el azul. Cuando veo a Mardura preparado a sacar la pelota y al restar, cambiaría mi asiento numerado por el trono del rey y del sultán. Esta es mi ilusión, gran jugador. Askotan esana dugu, kanpotik edozeri begiratzea eta jardutea erreza dela. Nekeza, zaila, aritzea dela. Zestaren kasua da. 1000 aldiz errazagoa da, soz batzuk jokatu, edo ez. Eta armailetatik begiratzea, traste zarrau eskuan sartu, eta pilotarekin asmatzea baino. Los pelotaris en la cancha están, ya van a
Coño. Eguerdion. Selezio. Tomas, ondo. Ondo. A ver. Aquí, Ibon, de Orio. Zemuz? Ondo. Landalan? Zisto txiki bat itxen, ume bat etxako da. Ergi. Famoso jendiak egin tratatzia, jende ospetxo egin tokatu heltzi zuen. Pila bat. Bai, Si. Denpora asko bihu. Lehenengo eta bat, 16 urtaz, berbaitzi eta hori beste gauza bat da, ez bizi. Madrideko aeropuertuen, 16 urte. Zera, abe hartzeko eta... Baina mira juteko, Bai, una mujer guapísima, digo, Sofía Loren, no? Ava Gardner. Ava Gardner, Ava Gardner. Eta jun ginen en el mismo avión, por supuesto. Ella con su... Ez altzan pelotari gaztiak inen kapritxatu, Ava Gardner. Olako, 16 urteko, entzun de dauken. pelotari sasoi duen elegantia. Entzun de dauken, da hori egize da. Markinar bataz, Tijuanako frontoien, enoi zenik izata. Ez esan, bazpera. Bendito sea Dios si llegó a puerto. Pero, ibilizan, neskiol enkapritxaute gizonaz. Bai, Ava Gardner, Gizona guapo, Acabo gizona guapo, Claro. Voy a decir un nombre, Juanito Andrinua. Bai, Sí, señor. Bai. Dicen las malas lenguas. Martxa aldezu, Tomas. Bai, frontorroli barrio. Berriro frontona? Vale. Horri buskoa. Bueno, jauna, eskerrik asko guztiagatik, Ondo segi. Olaxe, Bueno, Tomas. Ofizi joan noiz ikasi zenun, nun ikasi zenun? Nik antxe berton, nire etxizuena. Amak alkila bitzen unako lokal txiki bat, da Larriñe. Zestero Larriñe. Nola, Larriñe? Larriñe. Juan gero nabarrena, Larriñe, markinara. Bueno, iturretako da, baina markina eskontzan da, antxe. Guazan hemengo zestero, ez da? Ipini ban zesterixe, zan pelotarixe, da zestero inkesi ban. Baina zu zeu jokalari ere izan dago ez da? Bai, Mallorcan jokatu txinean da zestuek konpondu zestuek. Da gero junitzen handik Mallorcatik Kanariasa. Han egon noen urte bete eta lau hilabete gehiago. Osea, 16 hilabete. Zestu konpontzen, ez da? Ez da, jokatzen. Jokatzen. Gran Ugi, fronton Dani Las Palmas. Bai, Zan, Ugi ugartetxea, baina Ugi pintxozten... Ugi, altzen du. Ugi. Gerrako izena. Bai, zertzenean? Danien jauan beste ugartetxea bat, da Ugi jokatzoan, da ordunearek amerikanuek Ugi bini bide. El Gran Ugi, gero neu. El Gran Ugi. Zertzenean. El Gran Ugi. Gero, Kanarietatik, Miamira juntzen ez da? Gero etorritzen Markina atza. Handik Markina, da gero interneti Makaberoko eta juteko. Makaberoko, Da, zahazten. Filipinetan? Filipinetan juteko zahazten batek, baina etorri zen, hemengo gizon bat, han egon zala, ez hunara, galdu ingaz da. Zergatik, Bueno, han daukezu dana. Antraskoek etorriko dize aitzek eta amak, estados de criadas para ti, tal y cual da, les das de comer y solo. Da, joder, gero edo zer, aitzen, eurekin, te hacen de todo, dana, pelota izekan jota soratu. Horren, esan zizun, ez jutekoan galdu Galdu, zinela, bai. Zurrutaken, emakumekin eta bat. Bestia, emakumekin, dana. Emakumekin da larru kontuk eta danak. Bai, hane dirue pelotarisek eta zesteruk eta dirue dauke, eta dana merkean, eta galdu segidun. Eta zentzenean, ikaratuta gure. Eskun, eta jode, amai izanotan da, hosti. Eta amaik zelan zizun? Hamin txekildi. Did you write the book of love and do you have faith in God above? Oso ondo gozu nazio. Vale, ba. Eskerrik asko, oan meiko nazuaz, ez da? Oan meiko nazuaz. Bai, indizime hartu bihar doña, ja jodete. ITV pasatzea edo? ITV. Vale. Eskerrik asko. Ba, ez da zertik, The Great Ugi, The Gran Ugi. El Gran Ugi, Canarias. Hori, oso ondo.